Eguerdion, Durangotik, azokako lehen egunean dakizuenez ikasleak dira protagonista eta halaxe izango da Galdegazte berezi honetan ere. Arrasateko institutuko ikasle inguratuta gaude eta gaurko gure hiru elkarrizketatzaileak Mikel Ullobarriarana, Maialen Ballina eta Unai Etxenausia izango dira, ongi etorri. Eta gaurko gure gonbidatuak ez du aurkezpenik behar, Esian taldeko Zurin Hidalgo daukagu gurekin. Hau, Zurin, zer moduz? Aixo, no sondo. Oso ondo, ezta? Bai, poz-pozik. Zer, plaza berezia Durangoko azoka, zer eskatzen dio Esianek aurtengo Durangoko azokari? Gaurko egunean, diska berria aurkeztu dugu, postasuna handiz, eta kriston gogoak geneuzkan dagoeneko diska aurkezteko, eta hemen da, heldu da, eta hortxe dakau, eskuragarri, beraz poz-pozik. Oso gogotxu, oso ondo. Ikasleen txanda orain. Durangoko azoka beti da berezia, ez? Bai, niretzat musikari naizen aldetik eta baita niri gustatzen zait etortzea, bai, bueltatxo bat ematera, lanak ikustea, diskak, liburuak, eta musikari bezala sekulakoa, ze hau da gure txokoa, gure lana aurkezteko modua eta testuingurua, ez? Orduan oso berezia da. Eta urtero, naiz eta diska berria atera du ez, oso berezia da. Eta beti etortzen naiz urtero. Eta, diska berrian begira jarriz, nolakoa da diska berezia hau edo? Diska, beti esaten dugu, ez? Azken diska dela oberena, egin dugu lanik oberena, eta berezia, eta kasu honetan, bai dela berezia, ze gure 10. urte hurrena ospatzeko helburuarekin edo nahi genuen zerbait berezi egin. Horretarako kontzertu berezi bat prestatu dugu, baina bestaldetik ere bai diska honetan nahi genuen zerbait berezia sartu. Orduan, talde honetan arrakasta izan duten bi kantu hartu ditugu, behar zaitut eta ezinaztu, bi kantak, eta moldatu egin ditugu. Egin dugu hauen gaineko bertsio bat, oso ezberdina dena, kantua goitik bere aldatzen dena, eta kantuietako batean bi kolaborazio izan ditugu. Sorkun batetik eta Petxi bestetik. Orduan kantu, adibidez, behar zaitut kantua, guztia eurek bi kantatze dute. Orduan sorkuntza prozesu hori diska egiten eta bikaina edo, Sorkuntza prozesua, luzea izaten da, ordu asko, lan asko, kedada asko, baina beti da, ez dakit oso prozesu politxa da, poliki-paliki jaten dana, eta azkenean da, ideia batetik ez, ideia soil batetik, kantu bat sortzea ez, eta kasu honetan, diskan biltzen da emaitza hori, orduan prozesu oso politxa da, ze nola hasiera baten zenukan ideia hori, transformatuz joaten da, eta azkenean emaitza dakazu ez. Orduan oso prozesu politxak esan. Ondo. Eta, zuek disko berri honen begira, zelako harrera edo espero duzue diskoara? Nik uste musikari guztie bezala guk espero dugula disko pilo bat saltzea. Eta, saltzea eta batez ere jendea gustoko izatea, ez? Joatea etxera, okotxera eta jartzea, entzutea eta esatea, lehenengo entzunaldi baten ze politxagia lehenengoan, ez? O bigarrengoan, o hirugarrengoan, baina, ez dakit gustatzea, ez? Saltzea batetik, noski, ze oso berezia da, niretzat saltzen duzun disko bakoitza pizte izualako zirrara bat, ez diska hau doa etxe batera eta pertsona batzuk entzun behar dute, ez? Orduan beti da oso, ez dakit, oso kutxuna, momentu kutxuna. Lehenengo feedbacka zela izan da, lehenengo kritikak zelakoak izan die? Lehenengo kritikak? Diskoarenak. Oindik ez ditugu asko jaso, ze gaur bertan atera dugu, baina, nik uste gongo dela denetarik, diska honek dazkala gora bera asko. Kantu nahiko kainero batzuk, baina beste kantu batzuk nahiko lasaiak, ez? Eta normalean Esianek egiteitu kantu nahiko mugituak o kaineroak. Eta hontan, egongo dira sorpresak. Bai. Oso ondo. Itzei guzku apur bat etziko kontzertuari buruz, nolakoa izango da edo? Esan behar dizuet. Urduritasuna nabaria. Ni nago komo una moto. Ni daramat hilabete bat oso aztoratuta, eta kontzertua izango da, oso berezia. Hau izango dela berezia, zen nik uste taldeak bere ibilbidean 10 urte hauetan egin duen halako kontzertu bakarra izan dela. Orduan, izan dezakegu kontzertu bakarra izango dela, lagun pilo bat etorriko dira, artista pilo bat etorriko dira. Ez dakit, nik uste izango dela kontzertu bat non, hemendik 10 urtetara hartuko eten da, ostras, duela 10 urte, ez dakit zenbat urte, behitu ze egitea lortu genuen, ez? Arro egoteko kartel bat atera dugu, eta oin asmoa egunean urduritasunak kentzia eta topera disfrutatzea. Hori da gure asmoa.
Gero bai, entxeguai eta begira, ikusi gaut, atentzioa dituguzku zuen entzaiatzeko modua edo, zelakoak izan die entzaio horrek kontzertuari begira. Erabaki genuen, entxagoa lokalean egon gara, Jota Fuego, eta bai duela egun batzuk egin genula alako entxegu general bat, esan genuen, montatuko dugu alako holtza bat, argiztapena, sekretu guztiak ez ditut kontatuko, baina tira, montatu genuen guztia, eta saiatu ginen, benetako kontzertu hori izango baliz bezala, alako simulakro bat egiten. Gonbidatu batzuk etorri zian ere bai, orduan izan genuen aukera eurekin entxeiatzeko, eta bai, prestatu dugu asko. Lan asko dago kontzerturen atzetik. Osak, espero dut dana ongi ateratzea egunean, ze bestela, kriston ahorro, baina bai, ateako da ondo. Ondo prestatu bai, baina egunean bertarako behi utzi behar da improvisazierako tarte bat bai, ezta? Hori beti, eta zerbait gertatuko zaigu, hori ziur. Beti zerbait gertatzen da azken momentun da. Bai. Aipatzeko da be, aize freskoa ekarri daula taldera, Bastida Baxujolearen ekarpenak, zer moduz berekin? Oso ondo. Oso pozik gaude, anerekin oso pozik izan da, beti esaten dute, musikari bezala kristona da, pertsona bezala ere bai oso jatorra, eta beste neska bat aldean eukitzea bada gozada bat, bai. Eta, Domekan estenatoki gainean hainbat kolaboratzaile daukotzu, famatuak kriston artistak, eta zer suposatzen dau zuretzat edo taldearentzat olako artistekin kolaboratzeko aukera izatea edo? Asko. Suposatzen du asko, ze asko dia musikaria da, baina azkenean dia lagunak, ez? Lagunak dia. Baina beste batzuk adibidez, nik behiratzen dut atzera eta esaten du, duela 10 urte, 16 urteekin nork esango zian neri, nire kontzertu batera etorri bartzela sorkun bat. Nerekin kantatzera, gure kantu bat kantatzera, ez? O Aitor Gorosabel bat, Zutagarrekoa, ez? Orduan da, harro egoteko kartel bat eta oso harro gaude, egia esan. Izan da, amets bat betetza izango baliz bezala, hainbeste lagun eta hainbeste artista biltzea, izan da gozada bat. Motibatuta orduan, ez? Motibatuta. Oso, ikusten hauzu komuna moto hemen. Eta hoi indi falta da, gandelako. Ordua falta dira. Eta dakigun moduan eman dozue bastante kontzertu berezi. Eta zuendako, taldekideen dako zen izen da geixen gustau jatzuena. Kontzertu bat, hori beti izaten da galdera zaila. Hau da esatea zein diska duzu gustokoen, ez? Zu galdetu baita ama bati, zein da zure seme alabi gustokoena, ez? Ezin dut bat aukeratu, diskarekin berdina. Eta kontzertuekin nik uste antzeko parezido gertatzen dela. Kontzertu bakoitzak daka bere xarma, kontzertu bakoitzan zerbait gertatzen da, zerbait ikasten duzu. Oin ezin dezaket bat aipatu, alde batetik bai diela oso bereziak, festivaletan jotze dezunean, jende pilo bat dagoela, ez? Horrek emate izu kriston subidoia, baina badare beste kontzertu batzuk eta horiek ere eman behar diela eta horietatik ikasi behar dela, jende gutxiago etortzen dena, baino agian etortzen den jende hori dagoela topera, ez? Orduan, bakoitza daka berea. Eta diska berria gitaz aparte, Atortxurrokeko festivaleko abestian parte hartzeko aukera izan duzu, ze izan da edo, zer nolako esperientzia edo? Begira, hori izan zen, aurreko Atortxurroken, egin genuen ekitaldian, bildu ginen hainbat musikari, eta egin genuen Ator kantaren halako bertsio bat, ez? Eta aurrerantzean, Atortxukoek esan ziguten, bagian ongi ongo litzateke hau grabatzea, eta egunen batean, ez dakit ateratzea, o behintzat horre ukitzea, ez? Eta orduan gu baiezkoa, esan genuen, eta grabatu genuen, eta hori duela gutxi kaleratu zuten, eta beste esperientzia bat, oso politxa eta data hoi, bai festivalari promo pixkat egitearren, eta, ja promo ez dute behar, zegia sarrera guztik saldu dia dagoeneko, zorionak Atortxu, eta Batzuk kanpuan gelditzu bare. Batzuk kanpuan gelditzu bare. Bai, batzuk kanpuan gelditu gara. Baitzazu ere. Bai, azken momentu arte itxaroteagatik, bai. Guatzen atzera apur bat, esian taldean sartu zinenean, zela goratzen dituzu garai haiek? Ni esianen sartu nintzen duela 6 urte, 20 urte nezkan. Eta alde batetik iruditzen zait denbora pilo bat pasa dela. Ze denbora 6 urte hauetan ikasiet pilo bat, musikari bezala, pertsona bezala, ikasiet pilo bat. Eta aldi berean emateu atzo izan zela, ez? Ja 6 urte pasa dira, emateu hori.
atzoko zerbait izan dela. Ez da, bizipen asko, ez da? Bai, asko. Eta oso azkar pasa dira 6 urteak. Oso azkar. Oso, ondo aprobetxau bierra orduen. Bai. Bueno, zu taldean sartu aurretik ezagutzen zerituren zure taldekideak edo bazeukaten harremana berakin? Ez, ke ba, nik ezagutzen nun taldea, esian, egia esan enintzen hauen jarraitzegia, ezagutzen nun, baino ez, eurak enitun ezagutzen. Ez, bere momentun gehiengoak sakanakoak ziren, gaur egun aldaketa asko egon dira taldean, eta oin Euskal Herriko punta ezberdinetako kidea gare taldean, baino ez genuen elkarri ezagutzen, ke ba. Ez. Harremana galdien, ez? Taldekide bat, hainbeste taldekide aldaketa dauenean, hainbeste kide zarenean jakin behar da, ez da? Elkar bizitzen eta konbibentzia garrantzitsua da, ez da? Bai, nik joan etorriak oso gaizki, eramate ditut, oso gaizki. Beti pertsona batek, taldekide batek taldea utzi duenean, kriston bajoia sartu zait, beti. Baina, ikasi behar da ezakit. Bai, pertsona bat gudaten da, baina beste berri bat etortzen da, eta seguro berri horrek emango diola berea, ez? Orduan, horretatik ere bai asko ikasi ez, lehen kriston jorera, kriston bajoia, oin da, bakoitzak erabakitzen du zein den bere bidea eta egin nahi duna. Eta haizu, begira, pertsona berriak sartzen dira, horiek emate diote bere tokea, eta ongi etorria dira beti. Bizitzaren legea, ez da? Horixe, joan etorriak, bai. Eta gaur egun zelako harremana dauko zuen taldekideon artean? Osona. Nik bete diot, talde batean ongi moldatu behar zara. Ordu asko dira batera, lan pilo bat, azkenean pina sortzea. Nik askotan, emate ditut, askotan ez, emate ditut ordu gehienak eurakin, eta horregatik da nire bigarren kuadria bat izango baliz bezala. Bigarrena lehenengoa, zen kuadriakin gutxiago egoten naiz. Asik, azkenean da lagun kuadria bat gara. Lagun kuadria bat, nakagula asmo bat, eta talde bat aurrera eramatea dana, baino ongi eramatea da ezinbestekoa, nire ustez. Hori ez baldin badago, gure artekoa apurtzen baldin badagun ematean, akabo. Eta lehen esan duzu, besti arrakastatxonak edo izendiela behar zaitut eta ezin ahaztu. Baina, talde oso antzako zen izenak egin guztak joatzen abestisa. Zaila. Hori galdera seme alabena bezala da. Ez, nik uste, begira, kantuen letrak Franek eta biok idazte ditugu, orduan, zu kantu bat idazten dezunean, gure kantu dira oso pertsonalak, guk idazte dugu beti behar batek bultzatuta, o zerbaitek bultzatuta. Orduan, kantu bakoitza historio bada, o bizipen bat, o dena delakoa. Orduan, dene dakate bere historia eta bere kontutxua. Orduan, ezin dizut bat esan ze denak dira modu batera o bestera bereziak. Zentzu batera edo bestera, bai. Eta suposatzen dut musikari moduan zuk egindako hitz horreik jendiak memorizatu ikasi hori itzela izango da, ezta? Hori da, el sumun. Hori da gehiengoa, claro, azkenean zuk nahi dezuna da zure kantu horiek jendearen gana iristea, ez? Eta nik beti diot, niri plaza dantzan ikustea baino, zen musika ez dakit, danok egin dezakegu musika dantzagarri bat eta danak dantzan jarri ez, baino benetan ikustea letra bat heltzen dela, pertsona baten gana, eta pertsona hori ari dela kantatzen da sentitzen benetan, hori da gehiengoa, ez. Hori da gehiengoa, hori da ja el sumun. Bai. Eta bingo jaz, ezinbesteko galdera batera. A ber, beldurra bat egiazu. Egia da musika talde baten egonda gehiago ligatzen dela eta ala mito bada. Eta zein da taldekidetatik gehien ligatzen dauena? Gehien ligatzen duena gure taldean. Nik behintzat ez, ja esan aldizut, baina gure gitarrista Ikerrek ligatzen dute xente, Bai, neskatuak gertuatzen dira, eta... Danok enbidiakin orduan. Bai, Danok enbidiakin orduan, Eurai galdatu beharko. Ez dakitz esango dizuten, baina eurai galdatu beharko. Eta ligatzeana nik uste dela mitu bat, Bai. Mitu bat dela, bai. Agertokiaren efektuak ez du zerikusirik. Nik uste beti oholtzara igotzen zarenean jendeak ikusten zaitula modu batera, ez? Baina gero agian ez dira gerturatuko beldurragatik, errespetuagatik, eta azkenean diozu, ez dakit beldurra emate egun, baina ez dut uste bereziki
horregatik ligatzen denik, ez? Behintzat nere kasuan, mutien kasuan bagian ezberdina da. Nik bizi detena, Hor utziko dugu. hoixe. Bueno, eta ja bukatzen, musikaz aparte bai, telebistazuk ondo ezagutzen dozu, eta, bueno, gustora aritu zara bertan, nolakoa da zure lana telebistan? Bai, telebistan duela urte pilo bat hasi nintzala. Hemen dagoen orain ez ikusten Amaiarekin gainera. Eta bai, telebista izan da, txikitatik ja eroso sentitzen naizen toki bat, ez? Kasu honetan ETBn ibili naiz beti modu batera o bestera, eta gaur egun bai, ni irakaslea naiz berez. Ni haur hezkuntzako irakaslea naiz, baina duela 3 bat urte bueltatzeko aukera atera zan, eta esan duen zergatik ez? Goazen probatzea, gainera aurrendako saio bat egiten dut gaur egun, orduan aurrekin zer ikusia duen zerbait egiteak motibatzen nau. Noiz arte ez dakit, baina momentuz oso gustora nago, asko ikasten, pozpozik, hasi que aurrera. Eta zein da sekretua, horren beste lanekin, horren beste egin beharrekin, 24 orduak kudeatzeko, zela antolatzen dozu zure burua? Nahiko nidakat agenda bat, nahiko kuadrikulada naiz, batzutan gehiegi, eta beti saiatzen nahi, behar detena eukitzea puntauta horri batean eta dana ongi antolatuta. Hala ere, badare egun batzuk esate dutenak, eskatuko nizkioke ordu gehiago egunariz, no me da la vida, ez? Nere esaldiaz no me da la vida. Baina, ateratze duzu zuretzako denbora, lagunekin egoteko denbora, eta, dira epealdiak eta batzutan, hori da, bolada, batzutan, deitu naute hemendik, dana batera, eta gero agian bestia bete batean lasai zaude, eta ointze, eta behar dut, ez? Nik behar dut mugimendua, hori egia da. Ni oso aktiboa naiz, eta behar dut martxan egotea. Eta aktiboa ere sare sozialetan ere bazara, oso aktiboa zara, gaur egun sare sozialetan ez bazaz, ez hasinon edo? Garrantzitsua da, ze gaur egun ia gehieno gaude sare sozialetan, orduan edozein gauza konpartitzeko, o publikoaren gana iristeko, informazio bat emateko, hortxe dakazu aukera nagusia, orduan bai, hori zaintzen degula asko, gainera jendeak eskertzen du, eskertzen du beti kaldera bat botatzea eta erantzutia horre egotea. Orduan bai zaintzen degula talde bezala eta ni pertsona bezala ere bai, zaintzen dugula asko sare sozialen kontua eta saiatzen gara horre egoten. Dakaka pixka bat ematen ere bai, batzutan. Jakin egin beharra neurtzen, ez da? Hoixe. Beste galderarik ikasleok? Gero, oin galderaz pertsonaletan sartu Bai, a ber, venga, ba. Zure, musikarako grina da noiz sortu zen? Musikarako grina. Nik uste, txikitatik abesten nun, nire kasara amonarekin pilo bat kantatzen nun. Eta bai egia esan, musika. Ni musika eskolan 6 urterekin hasi nintzen, baina egia esan lenguai musikala gorroto nuen. Osa hori aitortu beharra dakat. Lenguai musikala gorroto nuen. Nire gustatzen zaiten abestia. Eta holtza baten gainera igotzeko lehenengo aukera aukinun 11 urterekin. Eta hartu nun mikro bat, abestu nun bestuna aurrean, da eroso sentitu nintzen, da esan nun, hau gustatzen zait, beti kantatzen nun, baina hori, familian, lagun artean, baina noiz ez dakit, nik uste beti, nik uste askotan dakagula berezkoa, ez? Bakoitza bere zaletasunak eta nire kasun musika beti joan da nirekin bat. Eta amona ipatu duzu, badakigu zure amona zure jarraitzaile zutxuenetako bat dela, ezta? Bai, nire bi amonak, bai. Beti gaina, telebistan ikusi eta, behitxu hor dago, eta askotan, karo, nagusi dare, eta ni eurakin egon da, eta itxoin, telebistan zaude, hemen zaude, baina non zaude, eta lio ireia, baina bai, eura daude super arro. Las fan incondicionales, amonak. Bai, hoize. Oso ondo. Venga, Unai. Eta, ezian taldeaz aparte, zein da zure musika talde gustokoena edo? Beitu, neri gustatzen zait pilo bat rock metala. Emateu ez baino asko gustatzen zait metala, eta adibidez, Euskal Panoraman, beti esaten dut, baino ez dara talde asko rock metala egite dutenik, eta niretzat oso berezia dan taldea da Gobernors. Gobernors asko gustatzen zait, egite duten lana, egite duten musika, Juanen ahotsak ere bai iruratzen nau. Eta hori da pixka bat
hemengo talde bezala, erreferente. Eta gero kanpora begira, adibidez Volbeat asko gustatzen zait, eta egite dutena ere bai. Eta egunen batean batetaki, agian ez zianen ez, baino zeia aldaketa haundiegia izango litzateke, baino hori egitea izango litzateke puntazo bat, halako musika egitea. Eta zure referente musikala, heldu zaren lekura heltzeko edo libre ibili zara beti? Erreferente, gaztetatik bai jarraitu etela asko Sorkun. Sorkun beti izan da niretzat bai kas baden, bai bera bakarlari modun aritu zenean, beti izan da erreferente bat niretzat. Eta orain hori, kontzertuan erekin egotea... kontzertuan bertan agertokia partekatuko duzu, zer eta? Encantada de la vida, nago encantada, bai, izango da Kriston Orea, bai. Oso ondo, beste gabe, ez dakit zoze gehiago garain galetzia gure badozue, nik uste dut ja nahikoa galdetu dugula. Txapa desente bota dizuet dagoeneko, Bueno, ez da horren besterako. Bukatzeko baina igual, elkarrizketatze bakoitzaileari disko bana emango diogu. Bai nuski. Diskoak. Bueno, a ber, gustatzen zaizuen, garrantzitsuena. Etxera joango gala disko banakin. Eskerrik asko, Unai, Maialen, Mikel, eta eskerrik asko zuri ere, zurine, eta ea etziko kontzertuan dena ondo jaten den, ea gaur ere azokan zehar salmentak ondo dio joazten, eta mi esker hemen egotearekin. Eskerrik asko zuei. Apa. Mi esker.